etorriak Anaia Rebok. Jurretako Mikel Goiangeruaren parrokiatik gure agurrik beroenak EITB-ren bitartez gugaz bat egiten dozuenoi, batez ere gaixo eta edadetu guztioi. Gaur, evangelioak irudi esanguratsua eskainiko deusku bizitzan suertatzen dan egoera jasoteko. Geure fedearen eta eleizearen bizipenaren irudia dugu. Egin dagigun alegina elizkizun honen barrenean sartzeko, bizitzari aurre egiteko konfiantza jaso nahian. Gaurko ospakizun honetan gogoratuko doguz, Badiola Albizu familiakoak, Pilar eta Angel, Floren eta Tomas, Juan Luis Zarrabeitia, Pedro Etxaniz eta famili bateko difuntuak. Zutunik hasiera emongo deutzagu gaurko ospakizunari. Jaunak alkartzen gaitu eta jaunak bihaltzen gaitu eta gero gizarteko txanda da. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin. Zenire maiteo kondo etorria ospakizun honetara, az gaitezen gure ospakizuna, jaunaren maitasuna eta errukia eskatzen. Gure artean sentitzen ezaitugulako erruki jauna. Jesus jauna, zure gorputzaren ogia aintzat hartzen ez dugulako. Cristo erroke. Jesus jauna, gure bide lagunekin, gitzi arduratzen ez garalako. Erroke. Erruki dakigula jainko guztiza altxoa eta gure pekatuak barkaturik eroan gaizala betiko bizitzara. Haintza zeruetan jangoikoa ari, haintza zurikana,
egindagigun otoitz. Jainko algustidun betikoa, zuri aita esateko eskubidea emoten deuskuzu, eroan bere betera, gure bihotzetan, zure seme alabatzako espiritua, agindu jakun ondorea lortu dagigun. Zure seme Jesukristoren bitartez. Lehenengo irakurgaia, erregeak lehenengo liburutik. Egunaretan, Elias, orebera jainkoaren mendira etorri eta hango hartzulo baten gelditu zan. Jainkoak esan eutxon. Urten eta zagoz zutunik mendian, jaunaren aurrean, jauna igaroko data. Jaunaren aurretik, haize sakar indartzu joeban, mendiak urratzen eta arkaitzak sartatzen ebazala. Baina jauna ez egoan haizean. Haizearen ondoren lurrikara izan zan, baina jauna ez egoan lurrikaran. Lurrikararen ondoren sua, baina jauna ez egoan zuan. Zuaren ondoren haize fin baten hotza. Entzun ebanean, Eliasek aurpegia estaldu eban soingainekoaz. Gero urten eta zutunik gelditu zan hartzulo aurrean. Jaunak esana? Jauna zure ongin aia erakutzi eiguzu, zure salvamena emoiguzu. Jauna zure ongin aia erakutzi eiguzu, zure salvamena emoiguzu. Maitasuna eta leialtasuna elkarren bidera urtengo dira, zuzentasuna eta bakea laztanka biziko dira, lurretik erneko da leialtasuna, zerutik begira egongo zuzentasuna. Jauna zure ongin aia erakutzi eiguzu, zure salvamena emoiguzu. Jainkoak ona dana emongo da, gure lurrak bere frutua ekarriko da, zuzentasuna ibiliko da haren aurrea, eta salvamenaren lorratzen bideetan. Jauna zure San Pablo apostoloak erromatarrei egindako epistolatik. Senideok, egia dinok, Kristo dol lekuko. Ez dinot guzurrik. Nere kontzientzia be, Espiritu Santuak argituta, alan autortzen daust. Handia da nire naigabea, etenbakoa nire bihotzeko mina. Ni neu madarikatua, Kristo gandik aldendua, izatea be onartuko neuke,
Hori nire odoleko senideen onerako balitz. Israelen ondorengoak dira eta jainkoak seme-alabatzat hartu ebazan. Euret dabez jainkoaren presentzia antxatua, itunak, legea, kultu eta agintzariak. Euren dira asabaketa. Giza jatorri dagokionez, eurien gandik dator Kristo, gauza guztien gainetik dagoan jainkoa. Bedinkatua izan bedi gizaldietan, amen. Jaunak esana. Jesucristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Jentea ze ondoren, ontzian sartuazo zituan Jesusek bere ikasleak, eta bere aurretik bestaldera joateko agindu eutzen, berak jenteari agur egin bitartean. Jentea bialduta gero, mendira igon eban Jesusek bera bakarrik otoitz egitera. Ilundu ebanean, anegoan bakarrik, txalupa ordurako lehorretik urrun joian, olatuek astindua, haizea kontra ebaneta. Goizaldera, Jesus haren gana joan zan, ur gainean oinez. Ikasleak, ur gainean ibiltzen ikusi benean, ikaratu egin ziran, mamuren bat salakoan, eta bildurraren bildurrez diadarka hasi ziran. Baina Jesusek behingoan egin eutzen berba, izan bihotz neunaz ez bildur izan. Orduan, Pedrok esan eutxon, jauna, benetan zeu bazara, agindu eidazu ur gainean zeu gana joateko. Jesusek erantzun, zatoz. Pedro, ontziti jatzi eta Jesusen gana abiatu zan, ur gainean oinez, baina haizearen indarra igartzean, bildurra sartu jakon eta urperatzen azirik deadaregin eban, jauna zabaltu nagizu. Behingoan, Jesusek eskua emon eta elu egin eutzon esanez, sinesmen gitziko hori, zergaitik izan dozu zalantza. Ontzira igone benean, haizea gelditu egin zan, eta ontzia negozanak, Jesusen aurrean auspez jarri ziran esanez, benetan be jainkoaren semea zarazu. Jaunak esana. Zenide maiteok, domekako irakurgaiek, ondo ezagutzen dugun zerbaiti buruz, egiten deuskue berba, beldurrari buruz. Porrot egiteko beldurra, maite dugun zanagaiti sufritzeko beldurra, eta zailtasunak heltzen diranean ondoratzeko beldurra. Lehenengo irakurgaian Elias profetea guztiz nekatuta aurkitzen dugu, adorea galduta, eta egindako alegin guztiak ez dagoela ezertarako balio izan pentsetan. Azezakarrean, lurrikaren eta zutan bilatzen dao jainkoa, baina jainkoa ez da agertzen ikuskizun handietan. Haize gozoaren soinuan agertzen da. Gaur geuk be sarritan nahiko genduke jainkoak aparteko era gauzak egitea, gure arazo guztiak bat batean momentura konponduz. Baina gehienetan,
modu apalean urreratzen da, garaiz heltzen dan hitz baten bidez, laguntzen deuskun pertsona baten bidez, otoitz lasai baten bidez, edo ustekabean bihotzera heltzen dan bakearen bidez. Jainkoak isiltasunean eta apaltasunean jarraitzen deusku berbetan. San Paulo barriz, gizakio bizi dugun beste mina handi bat erakusten deusku, maite duguzan pertsona gaitik sufritzea. Bere herria bihotzera daroa eta min emoten deutzo Kristogandik urrun ikustea. Guk be, izena eta aurpegi zahatzak daukaguz gogoan, seme alabak, gurasoak, anai arrebak, lagunak, eta une gatza bizi dabezan maite duguzan pertsonak. Maite duguzan arazoak konpondu ezin duguzan momentuak dagoz, eta horrek sufriarazo egiten deusku. Baina Paulok erakusten deusku, benetako maitasunak ez dagoela alde egiten, itxaroten jarraitzen dau, otoitz egiten jarraitzen dau, eta konfiantza mantentzen dau. Batzuetan, zer gehiago eginez dakigunean, maitatzeko modurik ederrena alboan egotea da. Ta azkenik evangelioak, ikasleak ekaitzaren erdian aurkezten deuskuz, txalupa kulunka dabil, haizea kontra daukie, eta beldurra nagusi egiten da. Ta orduan, Jesus urreratu, eta esaten deutxoe, izan bioz neunaz, ez bildur izan. Pedro kuren gainetik ibiltzeko ausardia dauka, jaunaren begira dagoan bitartean, baina atentzinoa haizean eta olatuetan jartzen dagoanean, ondoratzen hasten da. Eta guri be, arrisku bera daukagu, arazoak, etorkizunaren zalantzak edo geure muga baino ikusten ez doguzanean gainezka egiten deuskudana. Baina begira da Kristoren gana altzatzen dugunean, sekula ez gabiltzala bakarrik konturatzen gara. Gaurko otoitzek, mesako otoitzek, irakurgaien mesua hobeto olertzen laguntzen deuskue, jainkoaren seme alabalez, bizitzea eskatu dugu, haren erreinuko ondasunak gozatzeko. Ondasu materialara gure fedearen txat oztopo bihurtu ez daitezan eskatuko dugu. Eta ospakizunaren amaieran Kristoren irudira eraldatuak izatea eskatuko dugu. Izan be, miraririk handiena ez da ekaitz guztiak desagertzea. Miraririk handiena ekaitzaren erdian jainkoaren seme alabalez bizitzen ikastea da. Harengan konfiantza handiagoz izatea eta egunero Jesukristoren antz handiagoa izatea. Gaur eukaristia honetatik irtetean ziurtasun bat izan dagigula lagun, porrot egiteko bildurra agertzen danean, maite doguzanen gaitik, sufritzen dugunean, edo ondoratzen ari garela sentitzen dugunean, Jesusek hitz berberak esaten deuskuz, izan bihotz, neunaz, ez izan bildur.
Eta orain Jesus biziaren ogia danari zuzentasunez deutsagun gure eskariak. Eleize osoaren alde, eta hor hemen talde txikiagoetan batzen dan eleizearen alde. Eukaristia biderako janari lez, beti aintzat hartu daigun. Eskatu deiogun jaunari. Baztertuenei laguntzeko erakundeetan dabiltzanen alde. Batez ere, euren bizitzak anai arreben alde eskaintzen daben gizon emakume, misiolari eta voluntario guztien alde. Eskatu deiogun jaunari. Ilusioa galduta, etxita, hainbeste arazok larrituta aurkitzen diranen alde. Jesusen mezuan aurkitu dagiela beraien bizitzaren zentzua. Eskatu deiogun jaunari. Gure parrokiako alkartearen eta ospakizun honetan, parrokia honetan, eta baita zuen etxe, egoitza eta ospitaleetatik fedez alkarturik gagozanon alde. Eskatu deiogun jaunari. Entzun jauna gure deia, gure behar izanei erantzuna emoteko beti prez zagozan horrek, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Zenideok eginda egun otoz guztio batean, eleiza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Egin gagizuz jauna, biozabal eta eskeroneko, zuke mondu uzkuzun guztia, barriro zuri eskaintzean, zugan dogun federentzat, ez daitezela izan oztopo gure ondasunak. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Ora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida baita zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak emotea, jauna aita guzti santu, jainko algustidun betiko horri. Badakigu zure almen handiaren egintza dana, gizak hilkorri jainkozko zure laguntza emotea, eta gure izatilezkorretik ataratzea, atanbe osabidea. Holan, gizon baten bidez galduak ziranak, beste gizon baten bidez izan ziran salbatuak, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Honen bitarte zure handitasuna autortzen dau, aingeruen taldeak beti posez alkarturik zure aurrean. Onartu egizu jauna, euren gorespenekin bat eginda iguzala geuk ere, geure kantu hotsak. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egizuz bada santo giarda honek zeure espiritua izuriz, Jesukristo gure jaunaren gorpuz eta odol egin daitezan gure txat. Berak saldu ebenean, eta bere gogoz kurutxera joiala, ogi hartu eta eskerrak emonez, zatitu eban, eta bere ikasle emone utzen esanez. Hartu izu eta jan guztiok honetatik, hau neure gorputza data, zuentzat emongo dana. Era berean afalondoan, kaliz harturik, barriz ere eskerrak emonez, bere ikasle emone utzen esanez. Hartu izue eta edan guztiok honetatik, hau neure odolaren kaliza data,
itunbarrita betikoaren odola, zuentzat askorentzat, pekatua parkatzeko izuriko dana, egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen heriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen deutzuguz. Zuri eskerrak emonez, altaran zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen deutzugu, Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat izan gaizala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoan zeure leizea, gaur Kristo keriotza garaitu, eta bere bizilezkorrean parte izatea emon deuskun eguna, hau da domekea, ospatzera hemen batua. Eroa izu maitasun osora Lehoi gure aita santuarekin, Joseba gure gotzainarekin, eta lez gizon guztiekin batean. Baita, izan gogoan, jauna, mundu honetatik zeogana eroan dituzun, Badiola Albizeo hildakoak, Pilar eta Ángel, Floren eta Tomás, Juan Luis eta Rabeitia, Pedro Etxaniz eta familia bateko difuntuak, zeure zerbitzariak, eriotzean zure semearekin bat egin daben ezkero, biztueran ere berarekin bat izan daitezala. Era berean izan gogoan, jauna, bizteko itxaropenean joan diran gure zenideak eta hildako guztiak ere, hartu egizu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakiguzarren gu guztio betiko bizitza jaritsi daigun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatxuarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adizkide izan diran santuekin, eurekin batera goratu zaiguzan, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko, aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta irakatziari jarraituz, bildur barik kanta dagigu. Gure aita ataraga gizuz jauna gatz guztietatik, emoi guzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezan,
eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko dan, zain gagozala. Jesukristo gure jauna, zeuk esana da apustuloi, bakea izten deutxuen neure bakea emoten. Begira zeure leizaren sinizmenari, eta ez gure pekatuei, eta zeure gogodanez, emoioso leizari bakea mon batasuna, errege bizizara eta gizaldietan. Jaunaren bakea beti zuekin. Emoioso bakea alkarri. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatua kentzen dagoana. Zoriontxoa jaunaren maira deituak. Jauna, nien nazen dioz, meretzean zaretzeko, zensuiz bat eta osatuko naz.
Goiuriko Andramari maitea, jangoikoaren zerbitzari leial eta apala, zugana gatoz bihotza zabalik, eskatu egiozu Espiritu Santuari bere indarra eta argia emon deuskula. Egunero zure antzera jangoikoaren naia onartzeko, fedez, itxaropenez eta maitasunez bizitzeko. Lagundu eiguzu, zure seme Jesusi leial jarraitzen, eta gure anai arrebei bihotz errukitzuaga zerbitzatzen. Bereziki gogoratu gaixorik dagozanak, bakardadean bizi diranak, itxaropena galtzeko arriskuan dagozanak, eta kurutzea izilean eroaten daben guztiak. Emon deiela jaunak adorea, bakea eta kontsolamentua. Goiuriko Andramari, izan zaitez gure ama eta bitarteko, eta eroan gagizuz beti zure seme Jesusengana. Egindagigun otoitz. Hartu dugun biderako ogia, salbatu gaizala jauna, eta sendotu zure salamenaren argitan, zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Bede inkatu zagiezala jangoiko alguztidunak, aitak ta semeak ta Espiritu Santua.